Ongi etorri adiskide maiteok eneagramara, 9 punta dituen giza arketipoen izarrera. Gure gaurko gonbidatua Donostiarra da, baina Memphisen jaio izan balitz bezala abesten du. Ume bakarra, musikari kaletarra, bele erraria eta korrikalari zintzoa. Musika munduan eginda ezagun, trikitrilari moduan hasi zen, elektro suina eta roka jorratu ditu, soul eta musika beltzean murgilduta dago egun. Eta tartean, hori gutxi balitz, novela oso on bat idazteko denbora ere hartu du. Gaur, eneagraman, Lide Hernando. Ongi etorri, Lide, zer modu zaude? Ondo, eskerrik asko, gurera etortzeagatik. Ez dizu beldurrik eman eneagramak, ez? Ez, erakarri nau. Bai, ez da? Bai. Hori esaten digute askotan. Ba, zeneukan enegramaren berri? Ez nuen berri, ez. Eta bueno, behin horri buruz jakin da gero ere, jendeari galdetu dut, eta jende askok ezagutzen zuen, esaten nuen, nola bizi naiz ni 32 urte zau jakin gabe. Baitu, orain badakizu, eta hemendik ateratzen zarenean, haren gehiago jakingo duzu. Bai, baina guk ere zutaz jakin nahi dugu. Musikari moduan aurkeztu zaitut, beste gauza batzuk ere bazaren arren, baina, abeslari moduan aparta zarela, benetan berezia daukazula esan beharra dago, eta jakin nahiko nuke zuk noiz deskubritu zenuen zure ahotsa, ezta? Denok daukagu ahotsa, jaiotzen garen momentutik beharrezkoa zaigun tresna da, gaur nerea ez dago bat ere ondo, eta inoiz baino gehiago estimatzen dut, baina, kantariek, eta batez ere zurea bezalako ahotsa duzuenok, momenturen batean imaginatzen dut esango zenuela, hemen zerbait dago, zerbait gehiago. Ez da bakarrik besteen ahotsa, hemen zerbait gehiago potentzial badago hemen, beste zerbait egitea ahalbidetzen didana. Noiz izan zen momentu hori? Egon zen momentu bat? Azteko eskerrik asko. Ez dut oroitzen momentu zehatza, baino esango nuke etxean diskoak entzuten, abesten jartzen nintzela, dana eskutuan, esan dezun bezala, ume bakarra naiz, eta gauza eskoiten dituen bakarrik. Esan daiteke bakartia izan naizela, naiz eta gero ere oso soziala naizen. Baina, hori, esango nuke abesten, imitatzen, besteak. Zer imitatzen, adibidez? Zer nolako musika erotzen zen zure eskuetan? Ni beti esaten dut, nire bi pilareak izan direla Maria Carey eta Whitney Houston. Claro, bai, beitu. Whitney Houston aipatu behar nizu, baina pentsatu dut igual zu gazteegia zarela, baina nire generaziorako The Bodyguard, el guardaespaldas, disko hori izan zen la leche. Baina hau ere iritsi zen zugana? Bai, etxean nire amaren agian. Ez dira oso melomanoak izan, baina bai, zeukaten musikatik, hori da, gero, bakoitzak aukeratzen du berarentzako interesgarriena dena, ez? Nere gurasoek etxean, ez zuten Bruce Springsteen, Whitney Houston, Ella baila sola, eta nere buruak, identifikatzen zuen niretzako entzuteko gozagarriana zena, ez? Ta kasu honetan, Whitney Houston. Eta batean Whitney Houstonen gainetik kantatu, eta esan, enago hain urruti, ez? Hori da, imitatzen saiatzen, eta urruti nengoen, baina esaten nuen, atzo asko kostatu zitzaidan hau, gaur, entrenamendu pixkatekin ez zaitu horremeste kostatu, eta horrela. Baitu, eta orain horrela zaude. Beti ez duzu bakarka kantatzen, ez? Gospela kantatzerako orduan, baduzu lagunik, egiten duzu lagunduta, nola da hori? Bai, gospelarena izan da zoragarria, eta hori hasieran erresistentzia apur bat jarri nuela, gospelak duen kutsu erligiosoaren gatik, hasiera baten ez nindulako deitzen, baina bai musikak eta abeskerak bai erakartzen ninduela. Orduan, horregatik azkenean onartu nuen proiektu txorretan sartzea, eta erakutsi dit zer dan beste batzuekin elkarrekin abestea, zu protagonista ez izatea, eta hala ere gozatzea horren besteak entzuten, eta harmonia entzuten, hori izan da beste. Zematzarete taldean? 3 abeslari gera, eta gero banda. Hori da. Eta, gutxi dirudi, baina koro baten ondoan noski, baina, lortu daitezke oso gauza politak 3 hotxetan, eta horrekin asko disfrutatzen ari naiz.
gospelaren munduan divulgazio handia egin zuen beste pelikula batek, nere garaikoa, ez dakit ikusita duzun, Sisterak. Bai, nik Sisterak bi. Naiz Horra horren iritsi zinen. fana. Bai, horra gertzen dan, Lauryn Hill, abeslaria, eta negoen enamoratuta, asasaten, eta bera izan. Oso ondo, baina, bueno, gospela esan dezakegu, dala zure, bueno, albo proiektu bat edo, gehiago egin zara ezagun, Lier bezalako taldearekin edo proiektuarekin, eta gaur egun Belerekin, ez? Beste egunean, beste musikari batekin hizketan nengoen, Miren Iza, Tulsako Mirenekin, eta bera gauza kurioso bat esan zidan, edo pentsarazi zidana, eta da, beraz izen garaian, 80ko hamarkadan, gauza bat zela prestigioa eta beste bat arrakasta komertziala guztiz kontrajarriak zirela, ez? Eta haiek, kasuan, berak nahi zuela prestigioa, eta horrek esan nahi zuela, izingo zuela izan arrakasta komertzialik, ez? Yeah. Eta aldiz gaur egun gauzak aldatu direla, eta ematen duela arrakasta komertziala baldin badokazu, horrek ja direktamente prestigioa ematen dizula, ez? Bai. Uste duzu euskal musikan ere horrelako prozesu bat eman dela? Gaur egun ere, arrakasta eta prestigioa, arrakasta komertziala eta prestigioa batera doazela? Esango nuke nik horrekin ere, bai, dikotomia handia aukidetu, bueno, nire momentu intensoak pasaitut horri buruz pentsatzen, eta, ni bai sentitzen naizela, egin batean ja, 10 urteren ostean, bueno, arrakastatxua ez, baino, behintzat ondo kontsideratua bai, baino egia da arrakasta ez dudala sentitzen, edo arrakasta komertziala, hortaz ari naiz. Baina bai ikusten ditute artista potolo batzuk gaur egun, potolo komertzialki potoloak direnak, bai prestigotxutzat hartu dituna jendeak bai. Hori da, ez dutela prestigioa galtzen, batean estadio handi bat betetzeagatik, edo... Hori da, bai. Eta aldiz beste garai batean, agian bai, prestigioa zetorren taberna zuloetan jotzetik, edo... Begira. Kultozko... Bai, hori bai aldatu dela esango nuke. Bai. Arrakastari buruz gehiago hitz egin nahi nuen, oso gai interesgarria iruditzen zait, oso gure garaikoa ere bai, ez? Oso kapitalista zentzu batean, ez? Gure garaiko espirituan, eta esango nuke zure novelan, gero hitz egingo dugu novelari buruz, baina zure novelan izotzuran ere arrakastari buruzkoa dela hain handi batean, ez? Zer da arrakasta, zer sakrifikatzeko gai garen arrakasta, balizko arrakasta horren bila, ez? Ze galtzen dugun bidean, eta hori guztia. Lierrekin ere, zure bandarekin baduzu arrastaka izeneko kanta bat, horretaz diarduena, ez? Orda, pixka ja erantzun didazu, baina zuritzat zer da arrakasta? Musika munduan lehenengo, eta gero agian personalki, esan dezakegu. Bi gauza desberdin baldin badira. Bai, esango nuke utopia bat dela. Ez dela zerbait erreala, dela asmatu dugun hitz bat. Nere kasuan behintzat inoiz pakean uzten ez nagoena. Bai. Nik uste arrakastaren kontzeptua azten ez dudan bitartean naizela bakean biziko. Ze demora guztian nahiko dut gehiago. Ez dago gailur bat. Osea, ez dago. Osea, nik ez da hau eta hau lortzen dudan momentuan arrakastatxu sentituko naiz eta bakean biziko naiz. Nere ustez, nikolea ez dut sentitzen. Orduan, niretzako da kontzeptu bat, kapitalismotik eta barretik sortua edo, zakin noiz sortu zen ez da zertarako, ze beharri erantzun da sortu zen kontzeptua, baina nik geroz eta argiago daukat utopia bat dela, zerbaiten jarraika ibiltze bat, eta geroz eta gehiago nahiko nuke eliminatu nire hiztegitik. Nire lagun batek dio, karrera irabazi duzu, eta saria beste karrera bada. Hori izan daiteke. Bai. Baina arrakastatxu sentitzen zara hain batean? Eske ez, hori da kontua. Ez dudala inoiz sentitu hori. Eta beti egin didala desente sufritzea. Baina ase edo satisfetxo momentu batean, esan ez, beitu den? Momentutxoak daude. Momentutxoak, ez? Hori da. Bere ala desegiten direna. Hori da, ez da periodo luze baten aseta eta arrakastatxu sentitzea da, batean, ez? Kontzertu baten ostean. Abesti bat bukatu eta jendea txaloka momentu hori, ez? Momentu super efimeroak dia. Bai. Zepena, ez? Ezin gordetzea momentu horiek. Bai, hori ere egia da, hori igual nire defektu bat da, baino... Ez, esango nuke oso gizatiarra. Hori da, gehiago gelitzen naizela gauza txarrekin, eta honak apreziatzen ditut, badakit norden zeintzuk dien maiten hauten pertsonak eta zeinekin nagoen etxean, ez? Baina arrakasta eduki eta sentitzea ez duzula merezi? Horrelakorik bizi izan duzu ere? Txaloiek ez ditut merezi, hitz politoiek ez ditut merezi?
inoiz, baina esango dizut ez dela askotan izan. Ez? Bueno, Bai. ondo. Hori osasungarria dela esango nuke, ez? Bueno, bai. Bueno, orain dela gutxi ikusi zaitugu elektrizitatea kantaren harira, 25. urte urrena delako, zelan pasatzen den denbora. Bueno, Jora Errenteria laguntzen duten 30 piko emakumeien artean, horietako bat zu izan zara, ezta? Eta, bueno, bideo horretan sentitzen dena, rollo oso ona da, elektrizitate polita sortu zela hor, ez dakit iruditzen zain nahiko irudi historikoa, ez? Orain dela 30 urte ezingo genukena ikusi, eta lehenago, ez da pentsatu ere, ez? Oso momentu honetakoa, eta ziurrezki feminismoak eragindakoa, ez da? Zer nolako eragina izan du feminismoak esango zenuke musika eszenan Euskal Herrian? Nik uste, lehen aipatu dugun bezala arrakastaren kontzeptuak agian, eta prestigiorenak ez, biraje apur bat negatiboa izan duen arren, edo dezakeen arren, bai irabazi degula feminismoaren kontuarekin musikan, eta hori indiskutibla dela iruditzen zait, gaur egun dagoen aizpatasuna musikarien artean. Benetakoa da orduan, ez da bideorako. Ez, benetakoa da, ez nuke esango denak superlagunak garenik, baino bai dago... Ez da hori helburua ere, ez da danak helburua, lagunak izatea. exactamente, pertsonak gera, eta pertsonak geran bezala batzuk elkarrekin ondo eramaten eta beste batzuk ez. Baina bai dago nolabaiteko oso egunerokotasunean elkarri laguntzearen, lagundu baino bermea ematearen kontzeptua, ez? Elkarri goraipatzea lorpenak, egiteko moduak emakumeon artean. Eta genero disidenteekin baita ere. Osea, nik uste denok... Bai, borroka berean edo barku berean, ez? Sentsazio hori badu. Komunitatea egon badago. Bai. Oso ondo. Orain zure azken musika proiektua, Lier rock talde rock gogorra esan daiteke, zentzu batean, rock nahiko gogorra egiten zenutela, hori aparkatuta edo ez dakit amaitutzat eman duzuen, eta Bele, proiektuari ekin diozu, zein eta, hori musika beltzari heldu diozun, soula, aranbi, gospel pizka bat, ukitu bat ere, kantatzerako moduan, eta bar. Estiroldaketa nabarmena da, ez? Oso desberdina da, eta ez dakit hor zegertatu den publikoaren aldetik, batean sentitu duzun publiko bat galdu duzula, edo publiko berri bat eskuratu, zer sentitu duzu hor aldaketa hain nabarmena eginda? Nik hasieratik banekien berriz ere, zerotik astea ez nuke esango, ze badakit zer den zerotik astea, eta nire kasuan, konstienten, gauza batzuk onartu behar dira, zerotik enaiz hasi. Baina bai banekien atzera pauso bat izango zela. Atzera? Edo albo batera? Orain nola zuzendu hau. Ez da zuzendu behar, ala sentitzen baduzu? Bai, atzera pauso bat, arrakasta komertzialean arrakasta komertzialean lerro zuzena hartu gabe, ez? Hori da. Arrakasta horrekin. Batean berriz ere, hasi beharko nukela, areto txikiagoetan jotzen, plazetan non gehienek ez duten Bele izena oindik ere entzun. Eta musika mota ere ez dela inoikoa euskal banetan, ez? Bai, horrekin bai egia esate baizut, eukidudala sorpresa... Negatiboa, ez dakit nola esan. Gazigozoa, esan dezakegu. Gazigozoa, bai, zeren, nina, igual nere burbuila propioan bizi naiz, baina nik musika hori egunero entzuten dut. Claro, entzuten dut, estatu batuetako musika gustatzen zaidalako, eta Britania handikoa, baina aranbi musika nere bizitzan oso presente dago. Eta orduan, banekien Euskal Herrian etzegoela horrelako proiektu askorik ze badago. Baina sanuen, jendeak hau entzuten, entzungo du. Eta hor bai kontuatu naizela, jendea oso desubikatuta dagoela aranbiaren mobidarekin. Whitney Houston ez dute guk bezain beste entzunaien. Hori da, eta hor bai ari zaidala, ez da bide zaila izaten ari, esan oso polita izaten ari da, baina bai, berriz konturatzen, asko dagoela egiteko, ez? Terreno honetan. Baina gogoekin geratu zara, bide horri... Bai, ni oso gogotxunago, batez ere dalako momentu honetan, eta txikitatik, baina nire, gehien gustatzen zaidan musika, eta hori egin nahi dudalako. Eta hori bada arrakasta.
nahi duzuna egitea. Ba, hori baldin bada, bai. Nik uste badela. Bueno, eta trasbasei buruz ari garela, edo aldaketei buruz ari garela, bapatean literatur munduan hanka sartzea ez? Ba, ulertu. Oina sartzea, edo gorputz osoa sartzea, bada ere salto erdi mortala, ez? Bueno, ausarta behintzat bada, bapatean zu musikari moduan zara ezaguna, eta novela bat idaztea, ez? Nola izan da, batetik zure erabaki hori, edo nondik datorren, nondik datorkizu idazteko grina, eta gero ere galdetuko izut nola hartu zaituen euskal literatur munduak. Ba, nik idazteko, hau da, publikoari begira idazle izateko autua, lehenago egin nuen musikari izateko baino. Bai. Idazle zentozen, idazle izan nahi zenuen. Bai, txikitako ametxoiek, ez? Ba, lehenago esaten nuen idazle izango nintzela musikari, baina naizetan nik etxean abestu, ez? Esan dizudan bezala. Baina gero esertzen zinen idaztera. Ba, eta faktiblea gori utzu zitzaidan, noizbait libururen bat idaztea, ba, noizbait disko bat argitaratzea baino. Ez dakit zergatik, baina horrela sentitzen nuen. Errazago da, liburu bat idaztea. Agian, bai. Jende gutxiago implikatzen duzu, merkeagoa da, hori horrela. Merkeagoa ere, bai, hori da. Eta, bueno, kontua da, batxillerra amaitu eta karrera amaitu, markatu, eta gero, esan nuen, ba, ingo dut master bat literatura, gehiago ikasteko inguruan, ez? Zer ikasi zenuen? Literatur sorkuntza, baina, diote graduan. Komunikazioa, bai. Hortik literatur master batera. Bai, bai, eta literatur master horrek egin zian asko ikastea batez ere irakurtzen, idazten baino gehiago, eta batez ere ideiak entzea burutik. Zure ametsa frustratu zuen pixka bat. Bai, ze ikusi nun horremesteko nivela, esan nuela, Claro, baina mundu literaturan? Claro, eske Bartzelonan ikasi nuen... Flaubertekin, ez dakit. Claro, Bartzelonan ikasi nuen, eta bertan gainera zeuden mexikar eta kolombiar batzuk. Eta hor ja literatura iberoamerikarrean ere sartu nintzen pixkat irakurtzera, eta hor sartu nintzen bastante, eta flipatu nuen, eta orduan, klaro. Deskubritu zian mundu literario berri bat, zeinetan ni oraindik nahiko ahul ikusten nintzen, osea, ez dakit, esaten un, ostras, idazle prestigiotxua izan nahi badezu, oraindik ez da zure momentua. Guazen disko bat egitera. Bitartean. Bai, eta holaxe izan zen, orduan pasaditut beste 10 urte, idatzi gabe, eta aldudan... Ezer idatzi gabe? Ezer idatzi gabe. Bai. Arritzen bueno, letrak, abestien letrak. Ja. Musika idazten, poesia edo. Osa, zuk zuzenean, novela bat idatzi duzu. Ezer izara, eta esan duzu, novela bat egingo dut, eta egin duzu. Bai. Ez da aurretik egon ipuinik, ez da egon saiakerarik. Master horren aurretik idatzi dituen pare bat novela ez ditudanak argitaratu. Bai, baina nerabe novela... Bueno, baina novela, testu luzeak. Bai, testu luzeak, bai. Ondo. Eta hoxe, gero ja, pandemiaren arira, hortik... Hor musikaren martxa oso gelditua geratu zen. Hori da. Eta hor banere frustrazioekin eta ezin egonekin, eta musikaren munduko zeo zerri buruzko liburu bat idatzen genuen, eta hortik atea zen. Eta horatera zen izotzura, 2023an argitaratua, Susa argitaletxeak argitaratua. Bigarren galdera zen, edo bigarren partea zen, nola hartu zaituen euskal literaturaren mundutxo honek? Nola sentitu zara? Musikaren mundutik etorrita agian mesfidatiago hartu zaituzte, edo txartel, presentazio txartelona izan da? Ez dut mesfidantzarik somatu, nire aurrean behintzat ez dute adirazi, ez du inork adirazi. Eta pasazait ni musikan asterakoan sentitu nuen gauza berbera, eta horrek asko postu nauta da ez nekala espektatibarik. Ni gaur egun musikan demora guztian jokatzen dudala nire espektatibekin, eta gero frustrazioa dator. Eta literaturan aldiz, zerotik hasi naiz. Orduan, etorri dan gauza oro, pozgarria izan da. Eta orduan, Durangoko azokan X liburu saldu, ze ondo. Irakurle klubak, hemen, ze ondo. Orduan, niretzako dana izan da positiboa, oraingoz. Ze ondo, bejon deizula. Eta gero, idazleren baten, zorionak, eta baita ere.
Ondo. Ordan gogoz geratu zara bigarren novela bat idazteko, badago ideiaren bat hortik, edo? Bueno, badaude pare bat ideia, zorren beste harrapatu nautenak beste hau bezala, ez? Ja, benga, idazten jartzeko eta hipotekatzeko beste 2 urte. Baina badago zeo zer. Baina lasaitasun ez nahi hartu, ez dut karrera literaturiola superprolifiko bat euki nahi. Bueno, baina kontuz zer nahi ez duzunarekin, ze ikusten dugu, bidea nola batzutan, ez? Sorpresaz beteta datorren, eta baina lasaitasunez hori da nire mantra literaturan oraingoz. Eta musikan ez, ala? Ez. Eske musikan... Musikan beti ansidadeak jota. Bai, esate baizut, bai. Eta zer dela eta? Zai konpentsatzen didan, baina, bueno, nire pasioa dalako, nahi dudalako ontaz bizi, eta hortarako pasabar diren peaje asko pasa nahi ditu dalako hortaz bizitzeko, eta beste batzuk ez, osea, baino... Ez da perfekzionistegia zarelako agian? Bai. Ere bai. Bai, baino badut ere ambizio bat, ez? Ambizio pixkat, lana gustatzen zaidala, langilea naiz, orduan gustatzen zait, demora guztian sortzen ari naiz, sortzen ezpada kontzertua prestatzen, behar dian gauza burokratiko guztiak egiten, baina dana da helburu batengatik, eta da, nahi dudalako ontaz bizi, ez? Eta zaila da, ezpada ezinezkoa, ez? Bueno, batzuek aldute, baina orduan bai, horrek banauka nahiko... Bueno, baina argi daukazu helburua, hori bai? Bai. Bueno, arrakasta aipatu dugu, frustrazio hitza ere atera da, espero dut zu ez frustratzea, esaten badizut, kuskusero bat izan dugula, hitz egiten genuen bitartean, ematen zuen hemen intimitatean geundela, baina ez, beste persona bat zegoen, berak dio aditua dela enneagraman, bai? Eta elkarrizketa honi adi, agian, argitu dezakela zein den zure eneatipoa. Ordan, ondo iruditzen bazaizu, ongi etorria emango diogu Jokin Amestoiri. Bueno, Jokin, hemen daukagu Lide, Jokin orkesten dizut, gure aditua. Berdin, posten naiz. Ezagutzen zintudan, baina ez aurre, beraz, gauza bat aurreratuko dizut. Tentuz aritu naiz entzuten elkarrizketa, eta gutxitan ez bezala, oso argi daukat zein eneatipori dagokion zure jarrera hori. Bota ditu, ezta? Ni aditua izan gabe ere, esango nuke... Katixa asko ikasten ari zara zu azken aldean, Azkenean postua lapurtuko dizut, Jokin. Nahi duzunean. Vale. Bueno, momentu zutziko dizut hitz egiten, ea. Baina, alata guziz ere, naiz eta nahiko argi izan dagoeneko, pare bat galdera egin edizkizut. Ados? Gero 3 erantzun emango dizkizut eta zuk horietako bat aukeratu egin barko duzu. A, B, ala, C. Ados? Vale. Entzun tentuz, mesedez. Lide, zure bakarkako lehen diskoari buruzko kritika bat irakurri duzu. Lana boro bila dela dio, orokorrean. Zer datorkizu burura? A. Aze lasaitasuna. Kritikak urduri jartzen haute. Eskerra gustatu zaiola. Ea gainontzeko kritikak ere bire bedetik doazen. B. Ena barritu egia esan. Diskoa guai dago. Enuen gutxiagorik espero. Eta C. Ez dut kritika hori sinesten. Diskoa ez dago gaizki, baina hobea izan zitekeen. Entzuten dudan bakoitzean gero eta akats gehiago aurkitzen dizkiot. A, B, ala, C. Bakit zein ez den izango. Ez, bez. Baina... Ikusten? Esango nuke A, kasu honetan. Ondo eta ea... Lasaitasuna. Bai. Ados. Lasaitasuna, baina besteen zain. Hori da. Eta besteen beldurrez. Eta urduri, apur bat. Urduri, bai. Ados. Bigarren galdera. Zure bakarkako lehen liburuari buruzko kritika bat irakurri duzu. Ez da oso positiboa. Zer datorkizu burura? A. Tira, nire lehen eleberria da. Urrena, hobea, seguru. B. Haze bajoia. Eta okerna da, arrazoirik etzaiola falta. Hobe dut idazle kontuak alde batera utzi eta musikan zentratzea. Hor, askoz hobeto moldatzen baineiz. Edota, C. Ez du arrazoirik. Liburua bikaina da, eta nire superpozionago emaitzarekin. Hori da garrantzitsuena niretzat. Kasu honetan B izango zen, bai, sasinez eraziko zidan,
mierda bat da. Eta utziko zenuke idazketa. Ba, demoraldi batez, bai. Aztu arte, ez? Kritika hori aztu arte. Hori da, bai. Ze moduz orain arte, Jokin? Konfirmatzen ari dira zure susmoak? Guztiz. Era bat, ezta? Aitortu barra dukat batzuetan, gonbidatu batzuekin, zalantzak izaten ditu dala, edo ez dudala argi ikusten zein eneatipotan dabiltzan, edo agian baten eta bestean, zurekin oso argi dago. Bai? Erraz jarri diozu lana. Argi eta garbi. Ugerozuk konfirmatuko diguzu, baina Lide, prest zaude jakiteko zein eneatiporekin egiten duzun bat? Noski? Ba, adi, lehen da biziko eneatipoarekin, hortxe, kokatu zaitugu zure erantzunetan gainera nahiko argi gelditu da, Eta zer nolako ezaugarriak dituzte lehen eneatipoko pertsonek? Orokorrean, arduratsuak, zintzoak eta langileak izaten dira. Baina, perfekzioa etengabe bilatzearen ahaleginaren ondorioz, lehen eneatipoko pertsonek zailtasunak izaten dituzte benetan erlaxatzeko eta orainaz gozatzeko. Egin beharra, plazeraren gainetik egoten baita eurentzat. Total. Galdetu egin bar geniuzu, baina hortxe ari zara denbora guztia. Jun naiteke. Agur Lide. Beraz bai, orokorrean behintzat, bai, ez da? Ezaugarriarekin bat egiten duzu. Bai, hitz larriz, bai. Bueno, berak ere, hitz horietako batzuk, kontzeptu horietako batzuk, bota ditu elkarrizketan zehar, espontaneoki. Hemen txapuntatuta, espektatibak, arrakasta, frustrazioa, pasioa, horietaz bizitzea, peajea. Horiek lehen aipatu dituzu. Hemen adi. Eneatipoari buruz ezer jakin gabe. Ja. Hemen informazio asko ematen da esaldietan, Zer beldurra. Bueno, eta beste zerbait esan nahi diozu? Hala eta guziz ere, goazen pixka bat gehiago sakontzea lehen eneatipo honetan. Ze gero, eta gogoratuko dugu, eneatipo bakoitzak 3 azpitipo ere baditu edo 3 subtipo. Eta batzuetan gainera, emozio batek baldintzatu egiten du gure jarrera, baina gero horien aurrean nola jaukatzen dugun, hor modu ezberdinak ditugu. Zer esan dut, batzuetan emozio baten menpe bizi zaitezke edo, beste batzuetan horri kontra egiten diozu. Eta orduan, praktikan aldeak egoten dira, eta guk pixka bat gehiago zehaztu nahi dugu non kokatzen duzu zure burua. Beraz, irakurriko ditugu eta gero zuk esango duzu. Bale, 3 subtipo edo 3 azpitipo esan bezala. Lehen bizikoa, kontserbazioa. Azpitipo honetako pertsonak oso zentzudunak izaten dira. Haserrea barruan gordetzeko ohitura dute eta kanpora begira atseginak eta umore honekoak direla dirudi. Dena ondo egitaren edo egiteko beharraren ondorioz ordea, kezkatuta egoten dira maiz. Gauzak aldez aurretik planeatzeko ohitura izaten dute, eta gainontzekoen ongizatea bermatzeko lan handia egiten dute. Bai, ez? Gutxi gara bera? Izan daiteke? Bai. Bueno, haserrearena, nahiko gardena naiz. Bueno, haserrea. Haserretzen bazara, esaten duzu. Depende, amablea izaten saiatzen naiz, baino intimitatean nagoenean haserrea teatzen zait. Ez dakit. Barruan gordeta. Bai, igual bai. Bigarrena, sexuala. Harreman intimoetan bilatzen dute perfekzioa batez ere. Sarritan, idealizatu egiten dituzte harremanak eta horren ondorioz, zailtasunak izaten dituzte euren espektatibak asetuko dituzten pertsonak aurkitzeko. Bikote harremanetan, baztertuta sentitzaren beldur izaten dira, eta hori dela eta gauzak ondo ez doazenetan, nahiko jeloskorrak izan daitezke. Bau ez. Ez nuke esango. Ados. 3. Soziala. Gai sozial eta politikoek interes handia pizten diete. Sarritan, euren interes pertsonalen gainetik jartzen dute gizartearen ongizatea. Moralaren eta etikaren zaindariak dira eta jarrera zurruna izan dezakete. Euren burua onesten dute batez ere, eta horren ondorioz batek baino gehiagok pentsa dezake arroak direla, eta horregatik zailtasunak izaten dituzte gizartean integratuta sentitzeko. Badokat bat nik lagun bat olakoa. Nik ere bat baino gehiago ezagutzen dute. Baizta, baina lideren aurpegiagatik esango nuke. Ez dakit erdizka, bitu hemen esango nuke erdizka. Agiak gehiago lehendabizikoarekin? Bai, lehenengoa. Kontserbazioarekin. Bai. Ba, listo, argi daukagu. Ba, oso ondo. Informazio honek balio dizun, nola baitere,
hobeto ulertzeko zure burua, edo zure portaera hobeto esan da. Izan ere, Zer? gogoan izan, Bai, izaera eta jokaera ez dira gauza bera. hori ba. Oso ondo Jokin, mila esker zuri, beti bezala, gaurkoa benetan borobila, atera zaizu, gure gomidatuari esker. Beti ez dala izaten, baina Ez, bai, beti oraingo ez. honetan errex jarri didazu. Orain honetan, Lan. ondo? Jo, ba, Eta eskerrik asko. dena izan da Lide Hernandori esker. Beraz, berari eskerrak emango dizkiogu. Eta, bueno, galdetu nahi dizut, zelan sentitu zaren, auto ezagutza, apur bat fortzatu ariketa honen ostean. Ba, ondo, Bai? ondo, motza gintzait gainera, Bueno, hori beti seinale ona. bai, ondo, Ondo, bai. auto ezagutzen jarraitzeko asmoz, eneagraman Bai. sakontzeko asmotan ateratzen zara hemendik? Ni beti autoezagutzen sakontzeko Prest. asmoz, beti. Beti. Eta eneagramena, ba, gustatu zait. Hasiko naiz gehiago Hobetu. irakurtzen horren inguruan. Ba, oso ondo, gure lana beraz, eginda dago hemen. Pizka gehiago ezagutu dugu Lide, eneagramari buruz zertxo ere esan dugu, eta bueno, ba, tarte polit bat pasatu dugu. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko gure ikusentzulei ere bai, eta gogoratu, 9 eneatipo, munduan egoteko 9 modu, eta hurrengo eneatipora arte. Eneagrama podcasta begirak ekoitzi du EITB Mediarentzat. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.